Marrazoen lapuka egin dugu. Marrazoak arrainak dira. Non bizi dira marrazoak. Marrazoak uretan bizi da ozeanoetan. Nolan jaiotzen dira marrazoak? Batzuk arrautza jartzen dute. Beste batzuk bibiparoa amatxoren zabalean daude. Beste batzuk bibiparoak eta arrautzarekin zabalean daude. Hauek dira, Regina. Marrazoen ahoa, begia, zakatxa, egatxa daukate. Nola erraten dute? Ahotik eta zakatetatik. Zer jaten dute? Kanaria, zurdea, eltzejoa, kurtzoa. Hortz asko dauzkate. Hirukiak eta zorrotza, harakiak ejateko. 3.000 hortz, 5 edo 10 ilaratan. Nolako zala daukate? Estratoz eta liga. Kasu zazue gure